Lehorteak 40.000 hektareari egin die kalte Nafarroan. Azken 6 hilabeteetan, batazbestekoak baino 140 euri gutxiago egin du, eta urtegiei dagokienez, azken 20 urteetako mailarik baxuenean daude hauek, edukieraren erditik behera. Nekazarien sindikatuek laguntzak eskatu dituzte Nafarroako lehorte kezkagarriari aurre egiteko. Nekazariek aurretik ohartarazi zuten Nafarroa hegoaldean gari eta garagar uzta galduta zegoela lehortearen ondorioz. Gainerako eskualdeei dagokienez, larreen eta laboren egoera onargarria dela adierazi dute. Kaixo eguerdion, Nafarroan lehortearen maila bildu zen atzo egoerak larrituta. Nekazarien sindikatuek laguntzak eskatu dituzte Nafarroako lehorteari aurre egiteko. Foru erkidegoak emandako datuen arabera, Erriberako eta Nafarroa erdialdeko lehorteko laboren 40.000 hektareari eragin die dagoeneko. Nekazarien sindikatuek laguntzak eskatu dituzte Nafarroako lehorte kezkagarriari aurre egiteko. Aurretik, ohartarazi zuten, Nafarroa hegoaldean gari eta garagar uzta galduta zegoela lehortearen ondorioz. Gainerako eskualdeei dagokionez, larreen eta laboren egoera onargarria da haien esanetan. Eta energia berriztagarriei helduz, Azazetako parke eolikoa egiteko administrazio baimena eman du Eusko Jaurlaritzak udane. Aste honen hasieran eman dio Jaurlaritzak baimen administratiboa Azazetako parke eolikoari, hala ere zenbait neurri hartu beharko dituzte horrekin aurrera egiteko, proiektuan ingurumenari lortutako zenbait aldaketa egin beharko dira, hala Jaurlaritzak eskatu du, eremu babestuetatik hurbil kokatuko diren 3 errota leku aldatzeko eta flora gehiago babesteko helburua dute horrela. Fauna babesteko neurriak ere hartu beharko dituztela eskatu dute, ikus dezagun. Erretreten erreformaren aurkako hurrengo mobilizazioa ekailaren 6an izango dela iragarri du intersindikalak. Era berean Frantziako gobernuaren erabaki autoritarioak salatu ditu krisi sozialari krisi demokratikoa gehitzen diotenak. Gobernuak berriro ere sindikatuekin hitz egiteko borondatea erakutsi du, eztabaida gaia eta esparrua zehaztu gabe sindikatuen arabera. Kasu horretan erreformarekiko ukoa horretaraziko dutela adierazi dute. Haien esanetan mesfinantza handia da eta elkarrizketa ezingo da berrezarri Frantziako gobernuak sindikatuen proposamenak kontuan hartzeko borondatea erakusten ez duen artean. Bitartean, Frantziako Kontseilu Konstituzionaleko kideek gaur erabakiko dute erretreten erreformari buruzko erreferendum bat baimentzen ote duten. Onartuz gero, ia 5 milioi sinadura bildu beharko dituzte erreferendumaren aldekoek. Ezkerreko parlamentari talde batek galdegin zuen erreferenduma apirilaren 13an. Ez da inoiz RIP motako erreferendum bat egin. Eta Gasteizen LGTBI fobiaren aurkako hilabetea ospatuko da. Hori dela eta maiatza osoan zehar aniztasunaren aldeko hainbat ekitaldi egingo dira. Konferentziak, tailerrak, kontzertuak, ikastaroak eta zineforumak antolatu dituzte hirian zehar. Aniztasun funtzionalaren sektoreko Gaude, Gorabide, Madres Mercedarias eta Aspace enpresetako batzordeek 2 greba egun deitu dituzte hitzarmenen blokeoa salatzeko. Maiatzaren 8an eta 9an euren lan hitzarmenek
eguneratzeko negoziazioen desblokeoa eskatzeko lanuztea egingo dute eta baita egoeraren erantzule den Bizkaiko Foru Aldundia saialatzeko ere. Borroka hau ez da hasi oin hauteskundie datozela eta hasi ginen, hitzarmena agortu zan momentutik hasi ginen hitz egiten, ez gara akordiotara heldu, eta bai, erantzunkizune eurei emoten dut zauz, azken finean zerbitzu publiko bat emoten dugu. Esango nuke administrazioen duen utxune bat betetzen dugule, eta horrezegaitik gure lan baldintzak egin handi batien euren erantzunkizune da. Eta abian da Euskal Ingurune Digitaleko emakumeen lana etortzen duen Gladys saria. Gehienez 40 urte dituzten emakumeek garatu duten ibilbidea saritzea eta emakumezko erreferenten proiektzioa bultzatzea du helburu Gladys saria. Sari honen helburua ingurune digitalean lanean ari diren emakume gazte euskaldunak saritzea da. Erreferenteak sortuz eta beraien lana sustatuz. Eguneko titularrak aipatuta, heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Nafarroan lehortearen maila bildu zen atzo egoerak larrituta. Nekazarien sindikatuek laguntzak eskatu dituzte Nafarroako lehorteari aurre egiteko. Foru Erkidegoak emandako datuen arabera, Erriberako eta Nafarroa herrialdeko lehorteko laboren 40.000 hektareari eragin die dagoeneko. Ildo horretan, zer eskatu dute nekazari eta abeltzainek udanek, ote guzu? Prezipitazio eskasia dela eta zenbait nekazari eta abeltzain kezkatuta daude, zerealen sail asko galdutzat eman dituzte egiten ari den beroagatik eta prezipitazio eskasiagatik eta udari begira kezkatuta daude. Testuinguru horretan atzo bertan Nafarroko lehortearen maila bildu zen egoera aztertu eta zein neurri hartu ditzaketen aztertzeko eta nekazariak eskatu dizkiote neurri ekonomikoak eta irtenbideak egoera honi aurre egiteko. Abeltzainen kasuan lastoa gordetzeko eskatu dute, bihorregaiak ez ditzatela egin eskatu dute eta lasto hori aberentzat gorde dezatela eskatu dute eta bestalde Foru Erkidegoa zenbait datu eman zituen. Esaterako, azken 6 hilabeteotan hori baino 140 euri gutxiago egin duela eta dagoeneko 40.000 hektarea larrituta eta kaltetuta daudela. Energia berriztagarriei helduz Azazetako parke eolikoa egiteko administrazio baimena eman du Eusko Jaurlaritzak. Euskal Autonomia Erkidegoko aldizkari ofizialak astelehenean argitaratu zuen ebazpena. Hala ere, proiektuan ingurumenari lotutako zenbait aldaketa egin beharko dira. Eusko Jaurlaritzak baimendu du Azazetako parke eolikoa aurrera eramatea. Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian argitaratu da ebazpena, eta testuak dioenez, zenbait aldaketa egin beharko dituzte. Lakuak eskatu du eremu babestuetatik hurbil kokatuko diren 3 errotaleku aldatzeko eta flora gehiago babesteko. Eskakizuna betetzeko erdi tentzioko linearen zati bat lurperatuko da, zuhaitzak ez mozteko. Bestalde fauna babesteko elektrokuzioaren kontrako neurriak ezarriko dituzte, edota soinuari aurre egiteko sistemak erabiliko beharko dituzte. Herritarrei eragiten dioten ondorioei dagokienez, goitentzioko lineak herriguneetatik gutxienez 200 metrotara izan beharko dira eta etxe bakartuetatik 100 metrotara. Haize indarrek aurkeztutako proiektuak dioenez, 8 haize errota jarriko dituzte Azazetan, eta 40 megabateko energia ekoitziko dute. La Diputación Foral de Álava ya emitió sus correspondientes impactos desde el punto de vista ambiental.
tanto en cuanto se cumplen con los requisitos establecidos dentro de esas declaraciones y dentro de sus informes, el parque sigue con su tramitación y sigue dando pasos hacia convertirse en una realidad. Azazetako parkeaz gain, Labrazako parke eolikoa egiteko baimena ere jaso du Aizaindarrek. Oion, Araba eta Agilarko dez Nafarroa artean jarriko denez, Espainiako gobernuak eman dio onespena. Eta erretreten erreformaren aurkako hurrengo mobilizazioa ekainaren 6an izango dela iragarri du intersindikalak. Bitartean, Frantziako Kontseilu Konstituzionaleko kideek gaur erabakiko dute erretreten erreformari buruzko erreferendum bat baimentzen ote duten. Aniztasun funtzionalaren sektoreko Gaude, Gorabide, Madres Mercedarias eta Aspace enpresetako batzordeek 2 greba egun deitu dituzte hitzarmenen blokeoa salatzeko. Maiatzaren 8an eta 9an euren lan hitzarmenak eguneratzeko, negoziazioen desblokeoa eskatzeko lanuztea egingo dute eta baita egoeraren erantzunenen Bizkaiko Foru Aldundia seinalatzeko ere. Ongiz elkarteak jaso du aurtengo emakunde saria. Ester Molinedok eta Xabier Odriozorak jaso dute saria Gasteizen. Elkartean gizonek osatutako 9 talde, emakumeen 10 talde eta 20 dinamizatzaile voluntario daude. Sarituek azpimarratu dutenez, beraien helburua sistema patriarkala eta sexismoa gainditzea izan da hasieratik. Emakumeak gora. Funtsezko 2 alderdi ditu, gizonen sensibilizazioa eta implikazioa, eta emakumeen jabekuntza eta lidergoa. Berdintasunaren aurrea egiteko funtsezko 2 gaiak dira biak. Epaimaiak esan du, maskulinitate eta feminitate hegemonikoen ereduak, egungo eredu nagusiak, alegia, birpentsatu eta deseraikitzeko baliagarria dela Ongizek egiten duen lana. Gizakiarengan sinisten dugu, zugan, zuengan, guztiongan sinisten dugu. Eta aldatzeko daukagun gaitasunean ere bai. Ez da inor sobera. Desberdintasunak, desorekak, menperakuntzazko egoerak, injustiziak, iraultzeko dugun gaitasuna eta dugun gogoa itzalezinak dira.
Bestalde abian da Euskal Ingurune Digitaleko emakume lana aitortzen duen Gladys saria. Gehienez 40 urte dituzten emakumeek garatutako ibilbidea saritzea eta emakumezko erreferente proiekzioa bultzatzea du helburu Gladys sariak. Zer gehiago dakigu, Udane? Gladys sariak Euskal Ingurune Digitalean lan egiten duten emakumeak aitortzea du helburu, hauen ibilbidea eta proiekzioa saritua asmoz. Honen bidez neska gazteak ibilbide teknologikoan ekitera animatzea du xedetzat, horrela Euskal Erreferente berriak sortuz. Aste honetan aurkeztu dute 3. edizioa eta ekainaren 20 arte parte hartzeko aukera izango duzu. Informazio gehiagorako jo webikoitza gladysaria.eus webgunera eta aurtengo sari handia 4.000 euro izango dira. Eta 50.000 ikusle inguruk ikusi dute dagoeneko 20.000 especies de abejas filma, astebetean. Filma indartsu sartu da Leihatilan. Barcelonako zinemaldiari amaiera eman zion eta Berlingo eta Malagako zinemaldietan arrakasta lortu zuen. Orain, 127 zinemaretoetan dago ikusgai eta joan den astean baino 42 zinema gehiagotan dago ikusgai. Eta beste urte batez, Jaso ikastolak bere musikal famatua egin du. Estreinekoa maiatzaren 5ean izango da Barainaingo auditorioan. Aurtengo proiektuak autismoa izango du erdigune eta gaitasun aniztasuna eta gizarte inklusioa jorratuko ditu. Autismoa duten 2 gazteren bidaia pertsonalean oinarrituko da. Haien terapeutak Latinoamerikara egin beharreko bidaia proposatzen die eta gazteen bizipenez gain, haien ingurukoen kezkak pasaratuko ditu musikalak. Ama 5 minutu barru, egazkina, aiama... Gezurra, 14 minutu eta 45 segundutan. 44, 43, 42... Zenta galdia... Te 4.000 galdian, goaz! Egan zebedura, niairean ta zebedura, eta egazkina zebedura, airean zebedura, airean bedura, airean krisia, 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 Egia esan urten poderioz gure ikasle, irakasle zein familiei esker jaso musikala bihurtu da ikastolako hezkuntza proiektuaren adierazlerik onenean. Etxean eta etxekoengatik ekoiztutako artea, auzolanean eraikitako ametsa, metodologia pedagogiko berritzaileen aplikazioaren emaitzik ikusgarriena, ikasleen autonomia eta ahalduntzea lortzeko edabe magikoa, eta azkenik, gure gaztetxoen euskararen erabileren eta hizkuntzaren kalitatean eragiteko formula arrakastatsua. Baina joan behar gara, hemendik aurrera, gure autonomia, errutina berriak dira behar ditugunak, mila esker benetan guztiagatik eta nola ezen ez du inor definitzen, ez dute bestek epaitzen, Eta orain, Rifeko gerra dugu izpide izan ere, lehenengo aldiz erakutsiko dira Eustakio Berri Otsoa Urretxoarrak duela mende bat Rifeko gerran atera zituen argazkiak.
Erakusketa dagoeneko ikusgai dago Urretxuko pagoeta gune soziokulturalean. Afrikaldera oraingo aldian gazteri handiak doazi diote adiderazi ez dala joan bihar igesi amak negarrez daudezi. Erakusketa honen balioa ez da bakarrik Eustakiok hemen Urretxuko batek orain dela 100 urte aterazikoen argazkia baizik eta estatu mailan ez da beste argazki sortarik soldadu batek bere lankide edo beste soldadu batzuen eguneroko bizitza kontatzen duenik. Rifeko argazki hauek memoria historikoa ere badira, eta gogoratu ezagun 7 urretxuar oraindik ere desagertuta darela anualetan. Bizirik dauden 10 lagunen peskizan etxera bueltatu naiz eroi baten gizan lagun denek ez dute zorte bera izan. Eta 3 egun besterik ez dira falta Osasunak Sevilla jokatuko duen Kopa finalerako. Arrisko handikoa izendatu duen partidu erraldoian, Real Madrid eta Osasuna aurrez aurreko arituko dira. Nafarroatik 20.000 lagun hurbilduko dira Sevillara, baina beste milaka eta milaka lagunek partidua hirian eta Nafarroako herrietan jarri dituzten pantaila erraldoietan ikusiko dute. Atzera kontaketa, urduritasuna, emozioa eta batez ere ilusioa dira gorritxoek azken egunetan dituzten bizipenak. Zaletu gehienek elastikoa eta bufanda prest dute Sevillarako zakuan sartuko dituzten puxken artean. Baina bufandarekin batera eguzkitarako krema, kasketa eta eguzki betaurrekoak izanen dira zaletuen outfita osatuko duten komplementuak. Izan ere, Andaluzian ohikoa den bero zapa iragarri dute. Osasun zaleek trenean, autobusean edota autoetan eginen dituzte kasik 1000 kilometro. Inoiz atzenduko ez zuten asteburua bizitzeko. Baten batek dio, Kartujatik gertu izanen den Osasunako fanzoneak uztailaren 6 emanen duela. Arrisku handikoa izendatu duten Real Madrilen aurkako norgehiagoka gaueko 10etan izanen da. Hala ere, 8etarako ateak irekiko dituzte eta partidua hasi aitzin show musikatu batez profitatu ahal izanen dute zale privilegiatuek. Ozuna Puerto Ricotarra emanaldiaren kartelburu izanen da. Marta Sánchez, Brian Cross, Soraya Arnelas eta Romy Lourekin partekatuko du agertokia. Sevillara heldu ez diren zaletuek hiriburu eta herrietan paratuko dituzten pantailetan partidua ikusteko aukera izanen dute. Irabazi edo galdu, Osasunak historia egin du eta hori ospatzekoa da. Bestalde, Araba Rugby Kuperen aurtengo edizioa asteburu honetan izango da Gasteizen. Guztira, 28 klubetako 85 talde bilduko dira zenbait kategoriatan banatuta. 8 urte azpikoak, 10 urte azpikoak, 12 urte azpikoak eta 14 urte azpikoak. 1000 kirolarik 23 partida jokatuko dituzte Lakoa 0-3 kirol instalazioetan, Sansomendi. 2023ko Kopa irabazi nahian. Sobre todo votan los árbitros, que son los que más directamente están involucrados en los partidos,
votan los entrenadores durante los partidos y luego hacemos una pequeña reunión de consenso entre la organización de la Araba Rugby Cup, con los árbitros, con las votaciones que han juntado de cada partido y de cada actividad, y con eso votamos, con eso se decide el club ganador. Eta bueltan da Vitoria-Gasteiz trail lasterketa 3 urteko geldialdiaren ondoren. Urriaren batean izango da natura eta kirola uztartzen dituen probaren 13. edizioa. 16 eta 26 kilometroko distantzietako probak izango dira, eta dagoeneko zabalik dago izen ematea. Natura eta kirola uztartzen dituen lasterketa hau Euskal Herriko mendi lasterketarik sendoena da. Eta eguneko elkarrizketaren txanda orain, gaurkoan Arantza Fernandez de Garaialderekin egon gara. Euskal Eskola Publikoaz Arro plataformako kidearekin. Amabiterdiak iritsi direla heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur gurekin Arantza Fernandez de Garaialde dugun, Euskal Eskola Publikoaz Arro plataformako kidea, ondo etorri. Eta tira ez, hezkuntza akordiotik urtebete iragan dela, grebak tarteko azkenean ez, iritsi da onartutako lege proiektua bera, dagoeneko ez, aurreko astean onartu egin zen, balorazioetan sartuta ez, zer duzue hasteko, bueno ez, gehien nabarmenduko zenuketena? Azpimarratuko genuke jarraitzen dutela bain arte atera dituzten dokumentuen hildotik. Hau da, oso antzekoa da aurretik atera zuten lege zirriborroarekin, antza ondila dauka. Eta zer da, osea, hitz asko daude, adierazpen asko, baina neurri zehatz gutxi, baina badago ardatz bat, badago zerbait hor, eta zer da, hildo nagusia esango genuke dela printzipio bat, eta da pribatua publikoa dela, nolabait esateko, titulartasunak ez daukala, titularitateak ez daukala garrantziarik, eta orduan, bai pribatuek, bai ikastetxe pribatuek, baita publikoek, pribatu itunduek edo kontzertatuek. Pribatu ez itunduak oso gitxi dira, ez ditugu sartuko. Hoiek, pribatuek eta publikoek osatzen dutela euskal hezkuntza sistema publikoa. Eta orduan, nahi dute trataera berbera ematea guztiei, ikastetxeen artean lehiatzea nahi dute, zeren eta programa kontratuei garrantzia handia ematen diet, eta pentsatzen dugu hortik lehia etorriko dela, euskara maite dutela adierazten dute, baina ez dute neurririk hartzen, hezkuntza komunitatea ere behin da berriro aipatzen dute, garrantzia handia emanez, baina benetan hitzetara baldin bagoaz, ikusten dugu ikastetxe pribatua jarraituko dutela, oain arte bezala titularraren esku, eta publikoetan
zuzendariari eman nahi dizkiotela, oain baino ahalmen gehiago, hezkuntza gehiago, beraz, parte hartzeari begira aurrera pausurik ez da ematen ere. Esaten dugu askotan, sistema duala betikotzera datorrela lege hau, baina sistema betikotzeak ez dakar agian egoera betikotzea, baizik eta hezkuntza publikoarena txarrera egiteak ekar dezaken. Ez dugu pentsatzen benetan gure hezkuntza sistemaren arazoa konpontzera datorrenik. Baizik eta orain jaiotze kopurua jaisten ari den honetan, sare pribatua blindatzera datorrela pentsatzen dugu. Bai, ez eta aipatuzu nola akordiotik ona ez aldaketa gutxi jasotzen direla behintzat funtsean lege proiektu honetan ez protestaldiak, iragandako protestaldiak jendetsuak izan dira oso, plataforma pila bat ere ez batu izan dira aldaketak eskatzen ez, herritarren ahots hori entzutea espero zenuten, ala ez da sorpresa bat izan hori aldaketa gutxi edukitza honek. Guk uste dugu elako erantzuna zutela espero beraiek. Esan nahi dut, antzestea izan zen, hemen dago akordio zabala eta legebiltzarreko 10% bakarrik geratu da kanpoan. Mobilizatzen ari garenok 10 horrekin zerikusirik ez daukagu, hori oso argi dago, eta hori jende guztiak daki, ezta? Orduan, hemen pentsatu, edo saldu nahi izan digute, hezkuntzan aldaketa asko ezin dira egin, estatuan asko egiten dira, hori askotan salatzen dugu, eta orduan hemen bagoaz akordio zabal bat lortzera eta akordioa izateak berez gauza ona da. Pentsatzen dugu ez dela horrela, benetan ez dagoela horren besteko akordiorik, eta gainera, akordioak batzutan txarrak izaten dira, eta hau adibide bat da, ezta. Dena den mobilizazioak ez dira abiatu akordioarekin, osea, aurretik ere gure topagunea, Euskal Eskola Publikoa Arro plataformaren topagunearen aurkezpena egin genuen, 2008ko abenduan egin genuen, beraz, hau lege proiektu honetaz hitz egiten hasi baino lehen, ja, geunden, antolatzen. Egia da, zirriborroa ezagututa gero etorri direla, mobilizazio handienak eta sindikatuenak oso esanguratsuak izan dira. Guk ere igual ez genuen espero horren beste, baina desde logo testuak merezi zuen eta espero dugu orain ere jarraitzea. Jarraitzen dugu mobilizaziotan, ondela pare bat aste laudion egin dugu bat, aiaraldean, pentsatzen dugu protestek jarraituko dutela, bai. Arrazoiak baditu zue soberan gainera horretarako. Eta lege proiektutik bertatik ez baduzue, ez dakit gustoko denitza, edo ez darlo positiborik nabarmentzeko? Egia esan ez daukagu. Ez daukagu, pentsatzen dugu dela benetan eraso zuzena eta kontzientea sare publikoaren kontra. Ez dugu uste sare publikoaren kontra ezer dutenik, baina bai uste dugu sare pribatuaren interesak defendatzeko ezinbestean kalte egin behar zaiola sare publikoari. Ez dago bi sareak aldi berean indartzerik edo ez dago, zeren eta sare batera dijoan umia, ez doa bestera, eta bat handitzen bada bestea gutxitu egin behar da, ezta. Horregatik, horrela ulertzen dugu, ordun pribatuaren hazkundea, publikoaren kontura egingo da, ez dakigu zer gertatzen den hemen, izan daiteke alderdi politiko batzuk, interes komunak izatea pribatuko patronal batzuekin, izan daitezke ere presioak, pribatuko patronalek indarra handia dute, diru asko dute, ez dakigu, edo izan daiteke ere, ez dakigu, akordioaren argazkian egon nahi izateagatik hor daudela. Baina benetan, une honetan adieraztea titularitateak ez duela zer ikusirik ikastetxen jarrerarekin, ikasleen zailkatzearekin, eta hori gezurra da eta aski frogatuta dago ikerketetan eta ez da. Eta hezkuntza zaila agertzen da arbitro bat izango balitz bezala, bi sareen arduraduna balitz. Orduan, sare publikoaren defentsa nork egin behar du, nork hartu behar du horren ardura, ez? Azken finean pentsatzen dugu privatizazioaren prozesu badela, eta privatizatzia ez da modernoa, ez da ona, aspalditik asmatuta dago, eta pentsatzen dugu oinarriko eskubideak urratu egiten direla bidean, benetan. Ez tarteka aipatuzu ere horixe hasierako balorazio horretan, eta hor lehenbiziko fokoa ere segregazioan jarri da. Zer da honekin lotuta testuak jaso beharko lukeena zuen ustez? Modu zehatzagoan esango dugu datozen egunetan, baina holan,
modu potoloan esateko, abia puntua izan behar du publikoaren alde egitea, segregazioaren kontra borrokatzeko, zergatik, zeren eta sare publikoak berez ez du segregatzen. Segregatzen dute ikastetxe batzuetan zor daiteke segregazioa, baina mekanismoak daude horri aurre egiteko. Publikoa berez zera bokazio unibertsala du ikasle guztiak hartzeko, aldiz, pribatuko patronal bakoitzak bere interes propioak ditu, edo bere interesak eta beraien ikasleak, ez dira guztiak ezin dira izan haienak ez da. Horregatik pentsatzen dugu, benetan segregazioa gutxitzen joateko, sare publikoa indartu beharko litzatekela, eta hori zelan, matrikulazio prozesua benetan kontrolatzen, eta ez bakarrik bere ondorioetan esku hartzen, prozesua bera kontrolatu, planifikazio zuzena egin, eta pentsatu, zonaldeak egitean, pentsatu zelan egin, saiatzeko nahazten, maila ezberdinetako umiak ez kokatzen, oso getizatuta dagoen auzo batean, hor erdian kokatzen baldin baduzu eskola, eskola hori geto bat izango da. Aldiz, kokatzen baduzu aldamenekoaren erdi jantal, beste zera egin alduzu. Ez, holako gauzak egin behar dira. Gainezkantza murriztu behar da, hori esaten dute adituek, hori esaten dute araudiek, eta esan dute aurten ere murriztuko zutela eta ez dute murriztu. Eta gainezkantza ikaragarria dago sare pribatuan ez. Eta doakotasuna exigitzea ikastetxeei. Doakotasuna agertzen da, nolabait ematen du, administrazioak eskaini behar diola diru gehiago sare pribatuari, benetan doakoa izan ahal izateko. Klaro, baina ez badute kontrolatzen gastua ez dago doakotasun posiblerik. Begira, une honetan, sare pribatuan lehen hezkuntzan egunero klase ordu bat gehiago ematen da. Denon artean ordaindu behar dugu klase ordu hori. Beharrezkoa balitz jarri beharko genuke ere sare publikoan, baina ez dugu jartzen. Eta egia esan hemen gutxieneko klase orduak daude estatuaren batazbestekoaren gainetik, elgako batazbestekoaren gainetik, beraz ez dugu ikusten justifikaziorik 6. ordu horrekin jarraitzeko, baina jarraitzen dute eta ez da inon aipatzen kenduko dutenik. Instalazioak, piztinen mantenua ordaintzen ari gara. Osea, noraino doakotasuna ez baldin baduzu hori kontrolatzen ez. Eta beste bat litzateke ere informazioa ematea, zabaltzea, herritarrei, hau da, esan behar da ozenki, ze frogatuta dago, eliteko ikastetxetara joateko zure umiak ez ditu emaitza hobeak aterako. Norberaren indize sozioekonomiko kulturala izek deritzoten horrek zoritxarrez baldintzatzen ditu edo eragina du emaitza akademikoetan, baina norberarenean ez dira kutsatzen. Zuk oso izek altua baduzu eta nik oso basua badut, elkarrekin egoteagatik zure emaitzak ez dira jaitsiko. Hori jakin beharko litzateke eta azpimarratu beharko litzateke ere eskola plazak esleitzea, matrikulazio prozesua administrazioaren zeregina dela. Eta hori ez dugu guk esaten, Bildarratzek esan du orain dela gutxi, eta hori esan zuen ere arartekoak. Esaten zuen, interes partikularren gainetik egon behar du interes komuna, eta interes komuna da kohesio soziala. Eta ezin gara izkutatu ustez familien autuen atzean ez planifikatzeko eta ez diseinatzeko hizkuntza sistema. Eta hori nolabait batzutan esaten da, ez? Familiek nahi dute, familiek aukeratzen dute, daukatenaren artean ez dute beraiek diseinatzen eskaintza, ez? Bai, ez dizuna moduan segregazioa lotuta badago publikotasunarekin eta baita ere doakotasunarekin, zentzuartan zergaitik ez da blindatu nahi? Pentsatzen dugu interesak daudela, ez da, lehen aipatu dut oso indartsuak dira eta pribatuko patronalak eta pentsatzen dugu presio handia egiten dutela eta nolabait baita ere sinistarazi nahi digute orain aipatzen ari dena jendearen nahia dela pribatura joatea. Aldiz, osasun arloan hain argi ikusten dugun guztiok ez sistema publikoaren beharra eta hezkuntza sisteman ikustea zailagoa da, pentsatzen dugu. Eta agian horregatik da. Zeren eta lotura, segregazioa eta sareen artean ukaezina da. Horren inguruan eman ditugu urteak eztabaidatzen, esaten ziguten ez, denetarik dago guztietan eta egia da denetarik dago. Baina ja 2021ko irailean atera zen ikerketa bat,
EAEko ikasleen evoluzio soziodemografikoa. Eta hemen aztertu nahi zuten zein den izek, ez dakit ikusten duzun, izek basuko ikasleen presentzia, zein den sare pribatua eta sare publikoan. Alderantziz, sare publikoan eta sare pribatuan. A, B eta D ereduetan urteetan zehar. Grafiko hau ikusita diozu, hemen A, B, hau, tal, kual. Grafiko hau ez daude zera parametro berean eginda. Grafiko hau benetan, hau da. Hau da, izek basuko ikasleen presentzia sare publikoan eta sare pribatuan. Eta azken urtea, hemen neurtzen den azken urtea hartuta, kuadroa hauxe da. Hauek dira portzentajeak. Honek ere pixka bat engainatzen du. Sare publikoan, izek basuko ikasleak dira A ereduan 80%, B ereduan 50%, D ereduan 32%. Sare pribatuan, izek basuko ikasleen presentzia da 6, 9, 3. Beraz, ezberdintasun handia dago. Orain, ez dezagun pentsatu ikasle pobre gehienak nolabait esateko publikako A ereduan daudenik ez daude, zeren eta hauek dira portzentajeak. Kontuan hartu ere, izek basuko ikaslei buruz ari garenean, ari gara 25% pobreenari buruz nolabait esateko. Horren barruan badaude ere jatorri atzerrikoa duten ikasle asko. Etorkinen artean 60% dago tarte honetan. Orduan, ikasle pobrenak edo zera basukoak non daude? Publikakoa ereduan daude hemen gutxi gora bera 15.000, B ereduan 2.800 eta D ereduan 45.000. Publikoko D ereduan matrikulatzen dira une honetan izek basuko ikasleak. Pribatuan zenbat daude, A ereduan 225, B ereduan 4.500 eta D ereduan 2.500. Beraz, segregazioa edo izek basuko ikasleak sare publikoan daude eta badu zer ikusirik ikastetxeen titularitatearekin. Denetari dago toki guztietan? Bai, badago, baina toki batzuetan bestetan baino askoz gehiago. Baina, honi ere ez daitu behar zaio krisialdi demografikoa, hainbatek mahai gainean jarri dutena baita ere, afera honen baita, nor zu ere lehenago aritu zara, itunpeko edo pribatuetako gehiegizko eskaintzaz baita ere, eta hor askok bota dute galdera, etorkizun batean eskolak zarratu egin behar baldin badira, ez dakit ikasle falta dagoelako gertatu halko litzatekeena, lege proiektu honek ziurtatzen du publikoaren jarraikortasuna? Nik uste dut, edo guk uste dugu, bermatzen dula gutxieneko iraunkortasuna. Denok dakigu eta legeak ere esaten du publikoak ezin duela desagertu, eta hemen aipatzen da. Esaten da sistemaren ardatza izango dela edo protagonista, baina ez dugu pentsatzen benetan hori sinisten dutenik. Zeren eta publikoaren garrantzia aipatzen dutenean, jarraian esaten dute unibertsalizazioa edo bermatu behar dutela. Susmagarria da hori atxikitzea honi, ezta. Orduan, pentsatzen dugu ezetz eta esaten dute ere, esaten dituzte gauza asko, esaten dute plaza publiko nahiko egon behar dutela. Oain dela hilabete bat, atzera bota dituzten EAErako ziren Europako fondoetatik bideratutako 11 milioi euro zeuden, gitxi da, baina 11 milioi zeuden 0-3 urteko umientzako plaza publiko berriak sortzeko. Gure gobernuak esan zuen ez zuela horretarako behar, beste gauzetarako nahi zuen. Zeren eta plaza publiko nahiko omen dago adin horretako umientzako. Ez dago. Eta hemen gure inguruan ari dira sinadura jasotzen eta hemenga ez dago lako tokirik adin horretako umientzako. Hala ere, aio pentsatzen dute plaza nahiko egongo direla. Orduan, zer den plaza nahiko ez dakigula, baina begiratu aldugu zeintzu diren, zein izan den
bueno, edo horretaz hitz egingo dugu gero, aurtengo matrikula garaian zein izan den. Matrikulazioaz ere lehentxeago momentu batean hitz egin dugu, eta nola azken aldi honetan ere ez estanda edo arrabotsa sortu egin den, nola erreparatu dioztue azken aldi honi, eta zer usten du, zer evidentzia usten du mai gainean azken matrikulazioarekin gertatu denak. Bai, bueno, pues zalaparta handia sortu du, egun batzuetan gero desagertu zen, zalaparta handia sortu zen ikasle gutxi batzuk ezin izan zutela joan haiek aukeratutako ikastetxe pribatura. Bueno, beti gertatu dira lakoak. Lehenbizikoz gertatu da, esatea zinzarete joan kupoa beteta dagolako eta zuek beste eta gorde behar dira plaza pare bat ustez egoera zaurgarren dauden ikasleentzako. Baina hori beti gertatu da. Eta gertatu zaigu ere, edo behin betiko emaitzak ez ditugu ezagutzen. Emango dituzte maiatzaren 9an, baina badakigu kasu batzuk daudela ere, non publikoa aukera duten ikasle batzuk bideratu nahi izan dituzte pribatura. Bueno, baina hortaz aparte, orokorrean, begira, kontzertuak suposatzen da sortu ziren 87. urtean. Suposatzen zen horiek zirela sare publikoa osatzeko. Hau da, sare publikoa iristen etzen lekuetan kontzertatu behar ziren plazak pribatuarekin. Bueno, ikerketa bat dago eginda aurten 2 urteko umien inguruan, datorren urtean etorri behar dutenetan. Bueno, EAEan badaude 113 udalerri non bakarrik dagoen hezkuntza publikoa. Herri txikiak dira, horietako asko, 43 dira eskola txikiak, non ume kopurua oso txikia da eta horiek hartatzen ditu sare publikoak. Baina, bi eskaintza mota dagoen tokiletan, eskaintza pribatua handiagoa da publikoa baino. Ez herri guztietan, baina bai oro har hartuta Bizkaia eta Gipuzkoa, bai hori gertatzen da. Eta gertatzen da ere hainbat herritan, gehienetan. Eta gertatzen da inkluso herri askotan eskaintza publikoa ez dela iristen 35%. 13 udalerrietan eskaintza pribatua nahiko izango litzateke ume guztiak jasotzeko. Eskaintza publikori gabeko herriak ere badaude, eta legeak dio derrigorrean zonalde guztietan eskaintza publikoa egin behar du. Zer egin dute? Zonaldeak handitu. Hau da, hemen baldin badut herri bat eskaintza publikori gabe, esan dute, zonaldea izango da, onaino etorriko da, eta hemen dagoenez nahikoa da. Pentsatzen dugu planifikazio hori horrek benetan egiten dula pribatuaren alde. Eta, klaro, behin betiko datuak ez dauzkagu, baina zertxobait badakigu, eta badakigu Bizkaian adibidez, sare publikoak ikasle asko galdu ditula, eta pribatuak ez. Eta galera horrekin batera zer dator, B ereduen hazkundea portzentajetan, eta D ereduena jaistea. Oso larria dela pentsatzen dugu benetan. Eta gainera orain ereduak aipatu dituzula, ez? Hori foku nagusiak bai publikotasunean segregazioan izan dira, eta hirugarrena bada euskara bera, ez? Zentzu horretan gainera eragile gehienek edo kritikak egin dizkieten guztiek euskara izan dute horre izpide, zer jartzen du arriskuan? Pues, begira, hau lotuko dut baita ere aurreko gaiarekin. Erraz lotzen dugu orain segregazioa eta publikotasuna, baina hemen ere lotu nahi dut euskara eta publikotasuna. Bueno, hasteko, euskarak babesa behar du, ez da zalantzarik, esfortzu handia egin da eta egiten ari da, hezkuntza sistemak berez ezin du normalizazioa bermatu, baina bai bere esku dagoen guztia jarri behar du, ez? Zalantzarik gabe. Eta jartzen ari da neurri batian, eta askoz gehiago sare publikoan pribatuan baino, begira. Une honetan sare publikoan normaltasun osoz matrikulatzen dira ikasle guztiak de ereduan. Beraien jatorria edozein izan da ere, eta beraien etxeko hizkuntza edozein izan da ere. Eta hau ez da berez sortu, hau lortu da familia eta langile askoren borrokaren ondorioa izan da hori. Borrokatu dute, haiek euskaldunak ez izan da ere, argi ikusi dute eskuartean baldin badugu hizkuntza bat zaindu behar dugula, eta guztion ardura dela, ez? Eta horregatik iritsi garen tokiraino.
Baina, karo, aldi berean segregazioak eragin txarra dauka euskaldunizazioak eta kulturaren transmisioan. Talde batean, ikasle guztien artean ez baldin badago hemengo autoktonorik, zailagoa da konbentzitzea ume horiei benetan euskara haien hizkuntzare badela, ezta? Osea, hor lotura zuzena dago. Bestaldetik, A eta B ereduen 72% sare pribatuan dago. Oinarriko hezkuntza hartuta, aurre hezkuntzatik DBH-era. Aurre hezkuntza soilik hartuta, A eta B ereduen 82% dago sare pribatuan. Beraz, hor esfortzu edo utxunea ondizena sare pribatuan dago, zer dela eta indartu behar da hori, ez? Baina, bueno, legearen edukira joan da, pues, nik uste dut hemen aukera batzuk daudela, eta da esatea, bueno, hemen bide batzuk arditzake ikastetxe batean, eta denok dakigu murgiltze eredua edo murgiltze sistema dela emaitza honenak eman ditzakeena. Ez dute hori egin, eta esaten dute ez gu jarriko ditugu helmugak lortu behar dira maila hauek, baina ez dakigu zelan iritsiko den horretara. Eta maila horiek jarrita, esan beharko zen, bueno, orduan maila horretara iristen ez dena, ezin izango du titulua eskuratu, eta esan dute ez hori ez dugu egingo. Beraz, zer egingo dugu? Egingo dugu, exigitze ikastetxe guztiei hizkuntza plana, baina hori dagoeneko publiko guztietan badago, eta besterik, gero adierazpenak badaude, bai eskola hizkuntza izan behar dula, horrekin ados gaude, baina ez dago benetako neurririk hemen, hau oso kezkatzekoa da benetan. Bermen falta, ez? Legeak aurrera egin ezkero gero ea, ez? Nola baieztatuko den horixe edo bertan idatzitakoak, ez? Beteko direnik eta bagabiltzaitz egiten edukiaz, baina tira, ez? Prozedura zere agian bada esatekorik ez zen ere ikusten gabiltzen nola bai zuek, zein kalera irten diren beste hainbat eta hainbat herritarrek izan dituzten datuak, esku artean proposamen oso zehatzak, baina ez direla jasotzen, ez? Nolako balorazio egiten duzue plataformatik prozesuaz, beraz? Prozesua pentsatzen dugu, hasi zela espaldian, begira, 2018 garren urtean Kristina Uriartek ja lortu zuen akordio bat, pribatuko patronalekin batera. Bere hartan geratu zen, baina asmoa ja bazen lege bat egitea, ez? Gero, ondoren, alderdi batzuen artean akordioa borobildu zuten, eta 2021ko irailean, heldu ginenean, hasi zen zurrumurrua. Badator legea. Eta orduan esan zuten, egingo dugu hemen prozesu parte hartzailea, eta egingo dugu iragileak eta 90 iragile baino gehiago pasaziren legebiltzarreko hezkuntza batzordetik, hainbat ekarpen egin ziren, eta gero atera zuten testu bat, eta esan zuten prozesu honen ondorioz, hau egin dugu. Eta hori hartuzun batek esan zuen, handa, hau da, abuztuan irakurri nun testua. Aurretik lotu zuten partidu batzuen artean eta gero aurkeztu zuten 4 partiduen artean. Parte hartzerik benetan ez nuke esango egon denik, hau da, josita egon den gauza bat, ez? Iritsi da 4 alderdi horien arteko akordioa, gero lege proiektua onartu du Eusko Jaurlaritzak, eta gero ikusi dugu nola bakoitzak kritikak egiterako orduan, kritikak edo adierazpenak bakoitzak bide ezberdinak hartu ditu, ez? Askok hauteskunde saletasunaz edo egotzi diote norabide hori, nola bizi duzue zuek hori, ez? Nola ulertu orain alderdiek hartu dituzten jarrerak edo bai kokatzen duzuen ez hauteskunde garaian, eta horrek ze arrisku ditu edo nola kaltetzen du prozesua bera? Pues, ez dakigu, partiduen tripetan ez gaude zartuta. Pentsatzen dugu hasierako akordioak ere kontraesan handiak zituela bere barnean, ezta? Agian, edo askotan zu baldin bazoa zerbait adostera edo negoziatzera diozu, nire ideiak sartzen ditudan, igual gero esaten duzu, ia nire idei bat hartzen duten, eta azkenean esaten dute, ia nire 2 esaldi txertatzen duten, eta horrekin konformatzen zara. Pentsatzen dugu olako zerbait gertatu alzela akordioan. Eta une honetan ere, irakurtzen legeari eusten dioten 2 alderdiek ere oso irakurketa ezberdinak egiten dituzte, puntu zehatzetan. Orduan, ez dakigu gailendu den hori akordioaren itxura ematearen nahia edo zer. Eta bai, pentsatzen dugu, igual hauteskundeen garaia ez dela egokizena eztabaidetan sartzeko. Adibidez, euskararekin lotuta agertzea, euskara gehiegiko garrantzia ematen zaiola hori gezurra da, eta gainera hori esatekoa da. Zuk uste duzu benetan
urteetan egungo Euskal Herrian utz dezakegula euskara zakarrontzira botatzen. Ze gure esku dago bakarrik, euskara ez du beste inork aterako aurrera, ez? Eta orduan baina batzutan gauzak esaten dira ez dakigu oso ondo zertako nondik hartuta, bai. Bai, ez baina behintzat egia da, ez, oraindik baduela horri ibilbidea egiteko legeak berak, aurre ikusten duzue edo ez, dakit esperantzaz ere hitz egin genezakeen, ez, hori aldaketak gauzatuko direnik, ea zer espero duzuen, ez dakit lege biltzarretik bertatik ere ez, agian jarreren aldaketa bat, ez, bukatze aldera, datozen edo datorren epe honi begira zer duzu esateko? Jo, ia, patxada sartuko balute eta atzeratuko bazuten pixka bat, ez, asuntoa pixka bat edo askotxo, ze lege txar berri bat ez dugu behar ezertarako, eta benetan pentsatzen dugu hau txarra dela, ez. Pentsatzen dugu publikoaren alde egin behar dela, publikoa delako guztiona eta guztiontzat. Euskara, gertutasuna, laikotasuna eta parte hartzeko aukera gehiago ematen dituna, kontrataziorako irizpide garbilak eskaintzen dituna, eta, guztion eskubideen alde egiteko pentsatzen dugu publikoaren alde egin behar dela. Entzuten ari gara ere egun hauetan, zerbait lotzen ari direla hezkuntzako sindikatuekin, hezkuntza alorreko langileen lanbaldintzak hobetzeko. Hori zalantzari gabe gauza ona da, baina pentsatzen dugu ikusmira zabalagoa izan behar dula, eta baita sindikatuei ere dagokiela borrokatzea publikoaren alde, ez bakarrik hezkuntza sektorekoen alde ez da, eta nolabait badirudi planoak nahasten saiatzen ari direla, eta baina Ia, jarraituko dugu, ez? Hau proiektu hau ezagutu baino lehen hasi ginen, eta legea onartuta ala onartu gabe ere jarraituko dugu, ez dago besterik. Premisari horri helduta utzi behar dugu elkarrizketa hemen Arantza, mi esker gurekin tartea hartze arren, jarraituko dugu gertutik ez, legeari berari bilbide horri geratzen zaiona, eta ero esan duzu ez, borrokan jarraituko duzuela legea txarra, ona, edo erdipurdikoa izan da ere, beraz horixe, mi esker eta hurrengo arte. Eta horrela iritsi gara albistiekaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudera eskuragarri. Gero arte ondo izan. Merkatua izatea, nun Lizarra eta Lizarraldeko nekazariek Lizarrako foruen parantzan biltzea eta gure produktuak han saltzea. Garrantzia ematea jendeak ikustea bertako ekoizpenak zaindu behar ditugula. Bertako produktua, nahiz eta ekologikoa ez du izan, baina bertako produktua izatea oso garrantzitsua dela, zen bestela, bukatuko dugu Nafarroko produktua kanpoan saltzen eta Almeria eta Murtziako produktuak ekartzen. Eta hori ez dugu nahi. Azokak bertako elikagaien kontsumoa sustatzeko ezinbesteko eremu bezala. Agroekologian oinarritutako ekoizpenetik datozkigun produktuak eta hortarako beti bezala gonbidatu bereziak karri dizkizuegu. Hemen daukagu Jon Garai, Ekoalde taldeko kidea, Patrizia Perales, EH Bilduko ordezkari gisa eta baita ere instituzioetan eduki duzun ordezkaritzari lotuta, eta Katxalin, zuk zepaenen lan egiten duzu, beraz, ekoizpen ekologikoarekin lanean eta ura sustatzen zaitugu, ezta? Hasiko naiz, hola, bai? Azokak, Jonekin hasiko gara. Azokak ekoizleen eta kontsumitzaileen harremanak saretzeko espazio interesgarri bezala ikusi behar ditugu? Bai, nik uste dut baietz. Berez badirela, baina ziurrenik ondorio argi bat atera nahi badugu, izango dira baldin eta bi aldetarako eraginkorrak diren, ez? Eta nik uste dut eztabaida ziurrik hori izango da.
Gaur egun zalantzetan jarri daitekena ziurrenik hori delako, ez? Benetan eraginkorra alden, ekoizleen ikuspegitik, bederen hori horrela den. Nere ustez hortan dagoen edo gontziteken eztabaida da, nola kontsumitzaile eta ekoizleen arteko eztabaida, elkarrizketa hori egiten den, benetan alde biek ongi ulertzeko bakoitzaren beharrak zintzu diren, eta azoken bidez, plazan bidez, edo beste motatako kanalen bidez, elikadura ekologiko hori bideratu daiteken. Benetako eztabaida nik uste dut hori dela aztertzen. Eta produkzio ekologikorako, Katxalin, ikusten da azokaren beharra, esan nahi dute, ekoizleen aldetik ikusten da espazio hori garatzearen beharra? Bai, hori da, eta horrela sortu genuen ekomerkatoa, hain zuzen ere, martxoan 3 urte betetzen dugu, hementxe bertan, handenetan, ekomerkatua eginez, eta zergatik sortu zen, hori, sektoreak bazuelako behar bat, eta nahi zuelako Iruñeko erdigunean, zentroan, bere elikagai ekologikoak plazarara eramatea eta horrelako espazio bat, azken finean, merkaturatze bide laburrak egiten dituzten ekoizleek ez zuten horrelako aukerarik haien produktuak aurrera emateko eta horregatik sortu zen. Hor, klaro, ari gara, azokaz ari garenean plaza okupatzeaz. Ari gara, espazio publikoa okupatzeaz. Udaletatik eta instituzioetatik zer egin daiteke espazio hoiei aukera hori eskaintzeko? Gauza asko egin daitezke eta egia esan da, nik uste esan behar dugu eta oso gutxi egiten ari dela, ez? Eta aurreko legealdian guk ikusten genuen, Iruñan beste prozesu batzuk sustatu behar genitun, ez? Eta kasu honetan ikusten dut Nafarroan lehenengo sektoreak badu kriston garrantzia, beti esaten dugu zaindu behar dugula, sustatu behar dugula, baina orokorrean politikan geratzen dira hitz politak, baina ekintzetara ez dira pasatzen, ez? Eta guk ikusten genuen oso garbi, genukan proiektu bat, eta bazen errekuperatzea garai hartako azokak eta ekoizleak eta hemengo produktuak kalera, ez, eramatera. Eta nik uste horretan instituziokoek badute ardura importantea da, eta da errastea eta baliabideak jartzea olako gauzak errekuperatzeko, ez? Eta hain zuzen ere, sortu genuen geltoki hortarako, ikusten genulako, kriston beharra zegoen Iruñan honelako guneak sortzeko. Azokak ze ekarpen egingo lieke besteei, esan nahi dut, espazio bezala azokak ze aukerak ematen dizkio, batetik ekoizleari eta beste kontsumitzaileari. Hori da, azken ekomerkatuaren helburua bada ere izatea ekoizle eta kontsumitzaileen arteko topagune bat, ez? Eta harreman hori, askotan ez dagoela bat ere harremanik, pixkat gerturatzea eta estutzea baita ere kontsumitzaile eta ekoizleen artean, ez? Edo zu kontsumitzen duzu zerbait, baina aurpegia jarri, ez? Elikagai hori nork ekoizten du, non ekoizten du, ekomerkatuak aukera hori ematen du, salmenta zuzeneko merkatu bat delako. Orduan, baina salmentako merkatu bat izateaz gain ez da bakarrik hori, baizik eta bada ere Nafarroako ekoizpen ekologikoko sentsibilizatzeko gune bat, baina baita ere kontsumo eta ekoizpen eredu bat sustatzeko ere. Eta, normalean saiatzen gara, ez? Ez da egunerokotasunean erosten ditugun produktuak, baina, goetan garenean bai saiatzen garela. Gehien bat, jogurrak, arrautzak, barazkiak eta erostera. Bai, nik erosten dut betidanik, gutxienez, azkeneko urtetan, Josenea denda batean hemen kale nagusian dagoena, eta oso pozik nago. Badau dituzu bi aukera, ez? Supermerkatuetara joan eta etiketak begiratu, zein den zuretzako egokiena edo bestetik izatea pertsona bat, zu zaintzen duena. Azkenan autu bat da, filosofia dago atzetik eta gure bizimodua uste dugu
batetik ekologikoa defendatzen dugulako, eta bestetik ekoizle txikiak ere defendatzen ditugulako. Erosten ari zarena baita ere bada kalitatea, ez? Zapore aldetik gustut zapore hobea dutela, bakizu bertakoak direla, ez dituzela horrenbeste kilometro egin, eta horrek ere esaten du osaera